Hauek blogean dauden laugarren asteko ariketak dira. Guztietan zuriak mugitzen du, eta xake mate eman behar du hurrengo mugimenduan. Hau zaila da. Errege beltza gezazpira mugi daiteke. Damak xake eman dezake eta aldi berean gezazpi laukia eraso, E5 mugituz. Baina orain, F7 babesagabe utzi du. Ondorioz ezin dugu dama mugitu. Beste xake bat eman dezakegu peoia koroatuz. Baina F8an egiten badugu gazteluak jango du. Beraz, gaztelua jan behar dugu eta xake izateko zaldia koroatu behar dugu. Xake da, eta orain damak G7 erasotzen du. Ikusten dugun posizio honetan, pieza zuri guztiek zerbait egiten dute. Hau errazagoa da. Xake emateko peoia koroatu behar dugu. Dama koroatzen badugu erregeak ezin du jan, gazteluak babesten duelako. F8, dama xake emate. Hemen ere koroatu behar dugu, hori argi dago, baina nola? Alde batetik D8ko zaldia ez dago babestuta, eta bestaldetik F6 laukia ez dago erasotuta. Beraz, ezin dugu dama koroatu. Erregea ihes egiten duelako. Beraz, zaldia koroatu behar dugu. Saia gaitezke F peoiak koroatzen. F8 zaldia. Hemen errege beltza ez dago xakean, beraz, hau ez da. D8 zaldia. Hemen xakean dago. A7ko gazteluak xake ematen diolako. D1ko gazteluak D8 zaldia babesten du. Eta esan dugunez, E8ko zaldiak F6 erasotzen du. Bukatzeko, F7ko peoiak E8ko zaldia babesten du. Hau oso erraza da. Hemen erabakarra dago xake emateko, eta hori mate da. Alfil A6 xake emate. Hemen era asko daude xake emateko, baina damak ez du bakarrik xake eman behar. B7 eta D7 laukiak ere eraso behar ditu. B8 laukiak alfilek erasotzen du, eta hori lor daiteke dama C6 xake emate. Hau zailagoa da. Xake bikoitzak ez du matea ematen, B6 laukia ez dagoelako erasotuta. Beraz, matea esan behar du gazteluak agerian xake ematen duela, eta zaldiak B8 eta B6 erasotzen dituela. Eta hori lor daiteke zaldia D7 xake emate. Hemen ere erantzuna agerian xake bat da. Baina orain D6 gaztelua ere babestu behar dugu. Eta hori lor daiteke zaldia F5 xake emate.